Bueno, egun on danori, eta eskerrik asko gaurko prentsa agerraldi honetara etortzeagatik. Gaurkoan egia esan, albiste oso positibo batekin gatoz. Izan ere, datorren astelehenetik aurrera, ekainaren 1etik aurrera, Elorrio eta Bilbo konektatzen dituen Bizkaibus linea zuzenak, Mutxatzeko geltokian ere egingo du geldialdia. Hau esan genezake, lorpen kolektibo bat dela, abadiñar guztien lorpen bat dela. Izan ere, bai, udalaren partetik, lanketa sakona egin baitugu aldundiarekin, eta baita ere herritarrek, 500 sinadura bildu zituzten, iazko udaberrian, eskari hori indartzeko, ezta? Orduan, albiste oso positiboa abadiñorentzat, ez da bide erraza izan, esan behar dugu, izan ere, hainbat bilera egin behar izan baititugu, hasierako ezezko hori, gaur egungo baiezko bilakatzeko. Dokumentu desberdinak partekatu ditugu bi erakunden artean, argudio desberdinak eta kontraargudio desberdinak mahai gainean jarriz, eta azkenean, lortu dugu hainbat urtetan espero genuen albiste positibo hau, ezta? Honek egia esan, Mutxatzeko auzotarrentzako, gogoan izan 1875 biztanle ditugula, auzo honetan, ekarriko du, kalitatezko garraio zerbitzu bat izatea, eta baita ere orokortasun batetik begiratuta, jasangarritasunaren bidean, benetako eta era eraginkorrean erabiliko den garraio publikoaren erabileran aurrera pausu garrantzitsu bat suposatzen du. Decía que hoy venimos con una muy buena noticia, ya que a partir del próximo lunes, 1 de junio, la línea Elorrio-Bilbao, que va por autopista, también parará en Muncharats. Esto es, algo es que se ha conseguido entre todos y todas las abañarras, la ciudadanía con sus firmas y el ayuntamiento con su insistencia, y es algo muy positivo para Abadiño y para el barrio. Decía que, es fruto, digamos, de la insistencia, de la constancia, ya que, en un primer momento se nos dijo que no iba a ser viable la parada de Muncharats del autobús. Sin embargo, tras realizar distintas reuniones, tras intercambiar distinta documentación, al final, hemos conseguido que la Diputación diga que sí, y entonces eso lo que acarrea es que mejore el servicio, para el vecindario de Muncharats. Tenemos que darnos cuenta de que en Muncharats viven ya 1.875 personas, y eso lo que hace es que se mejora la eficiencia del transporte público, de la oferta del transporte público, y eso al final hace que en la línea estratégica de la sostenibilidad, demos un paso adelante. Egun on denori. Como ha comentado Mikel, valoramos positivamente que la Diputación haya tenido en cuenta nuestras peticiones para hacer efectivo la parada del autobús aquí en Mucharaz y que pueda conectar con Bilbao de una manera que facilita así la accesibilidad a todos los vecinos y vecinas del barrio de Mucharaz. No obstante, desde el Ayuntamiento hemos realizado unas alegaciones al anteproyecto que está realizando la Diputación. Hemos solicitado el refuerzo del autobús a primera hora de la mañana, con parada en Mucharaz y Celayeta, debido al problema que tienen los jóvenes que se trasladan desde Celayeta y Mucharaz al Instituto de Trañamatiena. Otra de las peticiones que hemos hecho a la Diputación es solicitar el servicio nocturno de autobús que conecte Durango, Mucharaz, Celayeta y Elorrio, sábados por la noche y vísperas de festivo. También desde el Ayuntamiento creemos necesario un refuerzo el día de San Blas. Por ello también hemos hecho la pertinente alegación. Además, nos hemos dado cuenta de que en el anteproyecto que ha redactado la Diputación se suprimen las paradas de Zabalburu y de la Casilla. Desde el Ayuntamiento seguiremos trabajando e insistiendo porque entendemos que el transporte público mejora la calidad de vida de los vecinos y vecinas de Abadiño. Baita, Edurnek esan duen moduan, albiste positiboa badaukagu, baina aldi berean, aspaldian eskatu ditugun beste eskakizun batzuk ez dira kontuan izan aurreproiektuan, eta horregatik alegazioa jarri dizkiogu anteproiektu edo aurreproiektu horri, ezta? Batetik,. Goizeko 8ak inguru Abainoko institutora doazen ikasleek baduten zailtasuna gainditzeko ordu horretan errefortzua jartzea eskatu dugu. Baita ere, San Blas egunean ikusita zenbat jende datorren gure herrira, Bizkaibusetik errefortzua jartzea eskatu dugu, eta larunbat gauetan eta jai egunetako bezperetan ere bai uste dugu oso garrantzitsua dela, Durango eta Elorrio lotuko dituen autobus zerbitzua jartzea, zelaietan eta multzatzen geldialdia egingo dutelarik. Eta bukatzeko bai ikusi dugu aurreproiektu honetan, Zabalburu eta Lakasiako geltokiak kentzen direla eta zuzenean Termibusera, intermodalera, eramaten gaituela Abainotik, baina uste dugu, Bilboko tarteko geltoki horiek mantentzea oso garrantzitsua dela, azken finean, jendea Bilboko puntu desberdinetara doalako eta zerbitzu hobeago bat dela ikusten dugulako.